Justizia eta Giza Eskubideetako sailburu Maria Jesus San Josek esan du motivazio politikoak eragindako edozein giza eskubideen urraketari zilegitasuna kentzen dion memoria bat sortzeko lan egingo duela. Sailburuak ministerioari Euskal Autonomia Erkidegoan epaitegi gehiago eskatu dizkio justizia azkarragoa izan dadin. Gaurko hitzartzea eginda San Josek itxi du Eusko Jaurlaritzako sailburuek legealdi honetarako helburu nagusiak azaltzeko egin dituzten agerraldiei. San Josek ziklo berri bat iragarri du, baina estatuko biktimen ordezkari bat gogoratik kanpo utzi du. Justizia eta Gizarte Eskubideetako sailburuaren arabera, biktimarioen irudiak eremu publikotik kentzeko zigor erregimena ezarri nahi dute. Estatuko biktimen ordezkari bat gogoraren kontseilutik kentzea larria dela deritzo EH Bilduk. EAJ eta EH Bilduk erabakitzeko eskubidearen aldeko mozioak aurkeztu dituzte gaur Gipuzkoako batzar nagusietan. Bi alderdien proposamenek Espainiako estatuarekin dagoen harremana aldatzeko beharra azpimarratu dute eta mozioak aurrera atera dira eguerdian eginiko botazioetan EAJ eta EH Bilduren aldeko 39 bozkei esker. Gaur indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko inatekela. Subjektu politikoa izan behar dugulako, demos herria garendaren aitortza alegia. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena, eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan, eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. 3 hilabete baino gehiago gelditzen dira oraindik, baina sarek deialdia luzatu du jada. Hurrengo urteko urtarrilaren 11an Bilboko kaleetan presoen auzia behin betiko gainditzeko aldarrikapena egingo du. Hauxe izango da aurtengo mezu nagusia Bego Atxak eta Joseba Azkarragak laburbildu dutenez, sarearen beste kide batzuk lagunduta. Eta behin betiko zer zehazki, 3gako bakea, konponbidea eta elkarbizitza. Zaren lanean segituko dugu agertoki hori lortzeko eta bake justuaz hitz egiten oraindik ikusten ez diguten korapiloak askatzen lagunduko dugu hemendik aurrera ere, lehen bezala. Askatasunean eta bestearekiko begirunez bizi eta jarduteak elkartzen dituzte elkarbizitza eta behin betiko bakea. Datorren urtarrilaren 11an beraz, Bilboko kaleak euskal gizarteak guztioi eskatzen digunaren adierazpen argia izango dira. Ordua da, behin betiko, konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren unea da. Israelgo armada Libanon sartu eta lurreko eraso bat prestatzen ari da. Hala adierazi du armadako buruzagi Ernst Halevik militarrek zabaldutako bideo batean. Irudietan Halevi agerri da Israel eta Libano arteko mugan dauden soldaduei aukera hori azaltzen. Are gehiago, Hezbollak gaur erasoak areagotu dituela eta eraso horiei erantzungo dietela baeztatu du. Adierazi duenez, gaur bertan oso erantzun gogorra jasoko dute eta ez dira geldituko. Gainera, Israelgo armadak erreserbako 2 brigada mugiarazi ditu Libanorekin duen mugara. Hamar urtetik gora agertokietatik aparte izan ondotik, itzulera iragarri du Bizardunak musika taldeak ustekabean. Azken iraina izeneko bira dute 2025ko udaberrian. Gaztelaniaz ere eman diote izena eta honela dio erdarazkoak zehazki. Hasta que nos canceléis, euskaraz kantzelatzen gaituzten arte. Instagram sare sozialeko kontu bat sortu eta haren bitartez eman dute notiziak ideek.
Gabon deizuela guztioi, Eusko Jaurlaritzako sailburu guztien artean Eusko Legebiltzarretik igarotzen azkena izan da Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubideetako sailburua. Hark nabarmendu du memoria politiketan ziklo berri bat irekiko duela Gogora Institutuak. Bi orduko agerraldia bukatu denean, Gogora Institutuko zuzendaritza kontseiluko 5 kide independente hautatu behar izan dituzte batzordean, eta polemika piztu da EH Bilduk proposatutako hautagaietako bat, Pilar Garaialde, estatuko segurtasun indarren biktima kanpoan geratu delako. Bozkatu aurretik 6 hautagai zeuden, EAJak, PSek eta EH Bilduk bina aurkeztu dituzte. Gobernuko bi bazkideek euren hautagaien alde egin dute eta EH Bilduk aurkeztutako Pako Etxeberria aurrera atera da. Aldiz, jeltzaleen eta sozialisten abstentzioaren ondorioz, Garaialde kontseilutik kanpo geratu da. Bilkura amaituta, EH Bilduk gogor kritikatu du estatuaren biktima bazterrean utzi izana eta Gogoran izango duen presentzia birplanteatuko duela esan du. Gipuzkoako batzar nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzte mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu dute mozioa. Bertan bi taldeek diote Espainiako estatuarekin beste harreman mota bat izan behar dela, aldebikotasunean oinarritua eta bertako erakundeek hartuko dituzten erabakiak adostutako sistema baten bidez bermatu behar direla diote. Bi mozioak aurrera irten dira EAJ eta EH Bilduren 39 bozkei esker. Mila esker lehendakari jauna eta eguno. Gipuzkoako batzar nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu duten mozioa. Bada bi talde hauen 39 bozkekin Gipuzkoako batzar nagusiek Aldundiari eskatu diote Euskal Autogobernu eguneratzea eta Espainiar estatuarekiko harreman politikoa berritzea. Elkarrekin Gipuzkoa abstenitu eginda eta PSek eta PPek aurka egin dute. Testuinguru horretan EH Bilduk eskatu du Aldundiak batzar nagusi mandatu irmo jaso eta bere gain hartzea, eta irekiko den estatus berriaren eztabaidan erabakitze eskubidan zentralitatea aitortzea. Gaur, indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan, eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. EAJak dio aske eta demokratikoa behar dela etorkizun politikoa. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko ginatekela. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. Ildo horretan Elkarrekin Gipuzkoa erabakitzeko eskubidearen alde gertu da, baina eztabaida beste foro baten egin behar dela dio, sakonago aztertuz, horregatik abstenitu da. Orduan, nola bozkatu daiteke, nola erdibitu daiteke, pleno berean, bi mozio, bata gauza bat dependatzen duna eta hurrengoa hori baztertu eta beste gauza bat eskatzen baldin badu. Gainontzeko taldeek ez dituzte moziook onartu, popularrek argudiatu dute Euskal Herria bat ez duela Gipuzkoak osatzen. Gamboa jauna, ez gara herri bat. No somos un pueblo vasco. Somos 3 pueblos que juntos conformamos la Euskadi actual plural. 3 o si quieren, 7, si quieren hablar de una Euskal Herria. Sozialistak berriz etorkizunean estatutu berri bat adostaren alde daude, baina estatus berririk ez dute nahi. Estatuto sí, nuevo estatuto también a futuro, nuevo estatus no.
Bizkaiko lurraldearen gaur egungo egoera sozioekonomikoari errepaso luze zabala eman dio Elisabete Etxanobe aldun nagusiak gaur Gernikako Juntetxean egindako batzar nagusien politika orokorreko osoko bilkuran. Bertan berretsi du Etxanobek haren foru gobernuak Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren aldeko egitasmoarekin jarraituko duela eta egiten dena ez dela Busturiarren kalterako izango mesederako baizik. Erantsi du natura babestuz egingo dela proiektu hori. Las líneas rojas de la protección del entorno natural y de la generación. Gurutze jantzi omendu zuten atzo urnietan, Guardia Zibilaren eskuetan zegoela hilzenaren 31. urteurrenean. Ekitaldia Egiarizor elkarteak antolatu zuen eta bertan estatuko biktimen aitortzarako eskaerak egiteko epea berriz ere irekitzeko galdegin zuen talde horretako kide den Pilar Garaialdek. Gurutze jantzi gerategi erail zutenetik 31 urte betetzen diren egun honetan, oraindik bere heriotzari buruzko bertsio ofizialak argitu gabeko galderez eta itzalez josita dirau. Gurutze jantziren oroimenetik, osatu berri den Eusko Jaurlaritzarengana jo nahi dugu. Mezu xume, baina garrantzitsu bat helarazteko. Espero dugu, legegintzaldi hau, aitortzaren legegintzaldia izatea. Eta horretarako premiazkoa da, hainbat gai martxan jartzea luzamendu gehiagorik gabe. Hala nola, 12/2016 aitortza legearen eskaera berria zerbitzatzei epe berri bat zabaltzea, legea bera garatzeari ekitea eta erreparazio neurriak parekatzea, Estatuaren indarkeriaren biktimen egunaren oroitzapena urteko egutegian finkatzea. Era berean, jakinarazi nahi dugu, Egiarizor Fundazioak eskaerak biltzeko dinamika berri bat abiatuko duela. Aitortza eta erreparaziorako euskal legea berriro irekitzen laguntzeko. Izan ere, lege horretarako sarbidea itxita denbora gehiagoan egonda, irekita egon dena baino. Aitzakarik jarri ezin zaion kontu prepolitikoa da hau. Aitortzaren garaia da. Eskerrik asko. Sarek 2025ko urtarrilaren 11an antolatuko duen manifestaziorako deialdia egin du gaur goizean Bilbon, agerraldian izan da Xabi Alo. Urtarrilaren 11arako deitu du Sarek urteroko manifestazio nazionala, behin betiko bakea konponbidea elkarbizitza lelopean Bilbon izango da hitzordua eta Sareko bozeramaileek adierazi dutenez, Euskal Gatazka politikoaren zenbait ondorio konponduta daude dagoeneko, baina beste batzuek oraindik oinazea eta bidegabekeria eragiten jarraitzen dute. Urteroko hitzorduaren berri eman du Sarek Bilbon egin duen agerraldian, urtarrilaren 11arako manifestazio nazionala deitu du Bilbon, behin betiko bakea konponbidea elkarbizitza lelopean. Datorren urtarrilaren 11an beraz, Bilboko kaleak euskal gizarteak guztioi eskatzen digunaren adierazpen argia izango dira. Ordua da, behin betiko konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren unea da. Zentzu horretan Sarek nabarmendu du, aurrerantzean ere jarraituko duela konponbide bat erdiesten, Euskal Herrian izandako indarkeria eta sufrimendu urteak eta gero. Prozesu honetan premiazkoa da orain, behin betiko irtenbide justua ematea euskal preso, erbesteratu eta deportatuen gaiari. Bai eta tratamendu justu ere indarkeriaren biktima guztiei. Behin betiko konponbidea lortze aldera, arazo batzuk konpontzeke daudela adierazi dute. Arazotako batzuetako soluzioak aurkitu dira. Gatazka luze honen beste ondorio batzuek aldiz, oinazea eta bidegabekeria eragiten dituzte oraindik ere. Ondorio horien artean nagusietako bat da euskal presoei ezartzen zaizkien salbuespenak. Haien eskubideak urratzen segitzen dutenak alegia. Eta desagertu zenetik 6 urte igaro badira ere. Preso eta erbesteratuen auzian elkarbizitza sendoa eraikitzeko deia egin dute eta gaineratu dute garaia dela bizitako konfrontazioaren emaitza diren bidegabekeriazko egoerak gainditzeko. Zaren lanean segituko dugu agertoki hori lortzeko eta bake justuaz hitz egiten oraindik ikusten ez diguten korapiloak askatzen lagunduko dugu hemendik aurrera ere, lehen bezala.
Askatasunean eta bestearekiko begirunez bizi eta jarduteak elkartzen dituzte, elkarbizitza eta behin betiko bakea. Azkenik esan dutenez, hori lortzea guztion helburua da, giza eskubidez ari garelako. Eusko Jaurlaritzako segurtasun saila desokupa talde ultraeskuindarrarekin kurtsoak ematen dabilen ertzaina ikertzen dabil. Hala, Bingen Zupiria buru duen saiak ertzainaren barne arazoetako burutzak zehazki egoera honek bateraezintasuna ote da bakarren aztertuko du. Gasteizko Arabarren zahar egoitzan erabiltzaileek jasandako ustezko tratu txarrak bertako langileek dituzten lanbaldintza zaurgarrien ondorio direla salatu dute ELA eta LAB sindikatuek. Atzo eman zuten egoera honen berri egoilarren senitartekoek zein zaintza Araba taldeak. Astelenean Gasteizko Lakua auzoko Arabarren erresidentzian gertaturiko tratu txarrak familiakide zein zaintza elkarteak salatu ondoren, Arabako Aldundiak inspekzio bat irekiko duela jakinarazi zien atzo hedabideei. ELA sindikatuak egoeraren aurrean, Gasteizko Arabarren adinekoen egoitzan egindako salaketa, sektoreko langile eta egoiliarrek bizituten egoera prekarioaren emaitza besterik ez dela argitaratu du. LABek gainera, tratu txarren arrazoia erresidentziako langileek urteak salatzen daramatzaten lanbaldintzen ondoriozkoa izan dela alegatu du. Hala nola, ratio guztiak eskasak, langileen ordezkapenik eza, gehiagizko lanaldiak, laneko segurtasuneko baliabide eta neurririk eza, plantillako langileen mobilizazioa bultzatzen jarraituko duela dio ELAk. LABek honi, EAJak PSOEri eta beraiek gobernatzen dituzten administrazioei erantzunkizuna, inplikazioa eta erreparazioa exigitzen diela gehituz. Astearte arratsaldean egin zuten elkarretaratzea hau artean, asteburuan herriko festetan hainbat adin txikiko jasandako sexurasoak salatzeko. Gizonezko bat barraketako langilea dena atxilotu eta kartzelan sartu dute hainbat haur ukitzea egotzita. Uharteko talde feministak eta udalak bat egin dute elkarretaratze batean hainbat adinkabek euren jaietan jasandako sexuerasoak salatzeko. Kaltetuei elkartasuna adierazi nahi izan diete eta iragarri dute udala herri akusazio gisa aurkeztuko dela prozesu judizialean. Era berean mundu guztiari eskatu diote horrelako egoerak salatzeko eta iragarri dute udalak neurri egokiak hartuko dituela horrelako gertaerak berriro gertaz daitezen. Horrelako egoerak salatzeko eskatzen diogu pertsona guztiei. Herritar guztiek adingabeak babesteko betebeharra dutela gogoraraziz. Gainera, Uharteko udalak neurri egokiak hartuko ditu horrelako egoerak berriro gerta ez daitezen. Agoitzeko lehen auzialdiko epaitegiak behin-behineko espetxaldia, komunikatua eta fidantzarik gabea ezarri dio Uharten atxilotutako feria saltzaileari. Ustez, 16 urtetik berakoei sexuerasoa egiteagatik. Orain arte 9 salaketa aurkeztu dira ukituengatik. Hala ere, ikerketaren garapena aurreratuta, biktima gehiago ager daitezke, epaiaren esku utzi ondoren emandako autoan jasotzen denez. Egindako ikerketa egin bidetatik ondorioztatzen denez, irailaren 21 larunbata, ikertuak Uharteko azokarreran kokatutako El Grilloloko azokako atrakzioko langileak ukituak egin zizkien 16 urtetik berako neskei hanketan, ipur masaian edo bularretan, eta atrakzio barra blokeatu zuen, baina ezin izan zien bertatik jaitsi. Momentu honetan epaitegiak ondorioztatzen du behin-behineko espetxaldia neurri egokia dela, ez dela neurrizkanpokoa eta behar bezala lortzen dituela haren helburuak. Datorren asteburu honetan ospatuko da Gasteizko Alde Zaharrean Erdiaroko azoka. Aurtengo edizioan ez da ordea apaingarrietan Dabiden Izarra bezalako zeinurik izango Israel Gazan egiten dabilen genozidioa dela eta PPek erabaki antisemita hartu izana leporatu dio udal gobernuari.
Gasteizko Alde Zaharrean asteburu honetan egingo den Erdi Aroko merkatuko apaingarri moduan zeuden judaismoaren estandarteak kendu dituzte. Estandarte horien artean Daviden izarra zegoen. Sortu zenetik Israelgo estatu sionistaren bandera nazionalaren ikurdena. Gasteiz txiki auzo elkarteak tamalgarritzat jo du ikur hauek jarri izana. Gazako genozidioa gertatzen ari den bitartean hain zuzen. Erdi Aroko merkatuko aurreko edizioetan ere ikusi ahal izan dira ikur hauek. Izan ere, Erdi Aroan Gasteizen bizikide ziren 3 erlijioak irudikatzeko helburua zuten apaingarriek. Estandardeak antzezpen historikoaren parte direla eta ez diotela inongo jarrera politikori erantzuten, baina Erdi Aroko azoka gai honengatik kaltetu nahi ez dutela adierazi du Gasteizko udalak. Beraz, auzo elkarteak plazaratutako kexen ondorioz, Erdi Aroko merkatuko dekorazio elementuak kentzeko eskatu dio udalak enpresa esleipendunari. Eusko Jaurlaritzak pisu turistikoak kontrolatzeko araudia jorratzea aurreikusten du, halaxe jakinarazi zuen atzo Gasteizko Legebiltzarrean Javier Hurtado turismo sailburuak, besteak beste turismo tasari buruzko proposamena aurkeztuko dutela jakinarazi zuen. Se trata del desarrollo de una nueva ley de turismo, de la aprobación del Plan Sectorial del Turismo y del impulso a un tributo a las estancias turísticas. Y la nueva ley también debe incluir el turismo inclusivo y accesible, que no se recoge en la actual. La vivienda es un derecho y por ello creemos que hay que seguir actuando y controlando una actividad que por su naturaleza convive directamente con la ciudadanía. Europako Kontseiluak euskararen aldeko autua egin du arlo judizialari dagokionez, izan ere epaiketak euskaraz egiteko aukera lege bidez ahalbidetzea proposatu du eta Espainiako gobernuari Hego Euskal Herrian egoera hau ziurtatzeko neurriak hartzeko eskatu dio. Gasteizko udal gobernuak 2025erako udaltasak 6,3 igotzea proposatu du. Halaxe jakinarazi du aste honetan onartu berri den ordenantza fiskalen proiektuan, igoera azken 2 urteetako KPI-ari dagokiona litzateke. Gasteizko gobernu batzarrak 2025 urterako ordenantza fiskalen proiektua onartu du. Zergen 6,34ko eguneratze orokorra aurreikusten du udal gobernuak. Azken 2 urteetako KPI-aren igoerari dagokiona hain zuzen. Europako zuzentaraua eta Espainiako legea betetzeko helburuarekin zabor tasen igoera bermatuko da Gasteizen. Hala nola tasa hauek zabor bilketa, garraioa zein zaborra tratatzeko zerbitzuaren 100% finantziatu beharko lukete. Hau bermatzeko 3 izan dira ezarritako etxebizitzaren araberako tasak. 93,32 euro 75 metro karratutik beherako etxe bizitzatan, 109,94 75 eta 120 metro bitartekoetan, eta 116,13 euro 120 metro karratutik gorakoetan. Gainera, lokal denda eta bestelako jarduerei dagokienez, hauen araberako 330 euro eta 8.418 euro arteko tartea ezarri da. Bestalde, eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergan eta hiri lurren balioaren gehikuntzan prezioak berdin mantenduko dira.
Udal gobernuaren esanetan kalitatezko zerbitzu publikoaren bermea jarri dute balioan. Gainera, kostuak igo badira ere, azken 4 urteetan zergak berdin mantendu direla gogorarazi dute. Basogintza intentsibotik estentsiborako bidea eraikitzen da bil Tantai kooperatiba. Euskal Herriko hainbat eremutan bertako zuhaitzak landatu eta kanpokoak alde batera utziz. Beren proiektuari buruz hizketan aritu ziren atzo gure berri emaile Udane Arbeorekin. Euskal Herrian zenbat baso ditugu eta horietatik zenbat zaintzen dira. Horretarako Tantai baso jabe kooperatiba dugu basogintza eredu intentsibotik estensibora pasatza proposatzen duena ekosistema zerbitzu osoagoak bermatze bilatzen duena bertako zuhaitzak landatuz eta kanpokoak baztertuz. Horretarako berekin izan gara Markel Arriola Bengoarekin. Euskal Herrian zenbat baso ditugu. Horietatik gehiengoa utzita daude eta gutxi batzu dira zainduta daudenak. Horretan dihardu Tantai baso jabe kooperatibak basogintza eredu iraunkorragoa sustatuz. 2018an hasitzen, errez kooperatiba moduen, eta 3 ildo nagusi jorratzen hasitzen. Ikerketa, basoen kudeaketa eta hezkuntza. Hasieratik ikuspuntu kritiko batetik, gaur egungo basogintza ereduen inertziekiko, eta apurka formatzen joan gitzen, bestelako basogintza ereduetan, eta gaurkoz, errezen bidez eta Tantai baso jabe kooperatiban bidez, dauko helburue egungo basogintza eredue transformatzeko. Eredu desberdinak daukogu Europan, aspalditzik lanien dabiltzenak, eta horrek ekartzen gabetze Euskal Herrire eta praktika jarten baso publiko zein pribatuetan. Azkenengo 100 urtietan, batez be Gipuzkoa eta Bizkaian garatu den basogintza eredu da, basogintza eredu intensibo bat, monolaborantzan oinarritutakoa, kanpoko espezieekin batez be, ekartzen diez arbola batzuk euren artien genetikoki oso antzerakoak dienak, landatzen diez modelo agronomiko baten barruen, eta txandara iristen dienin dara mozten diez. Oso labur esan da. Guk proposatzen duguna da, 8 basuek, bertako espeziez osatutakuek, anitzauek egituran eta espezie konposaketan, eta mosketak itxen diez beti bakanketa bidez. Inoiz ez da baso dana soiltzen, eta zuraren ekoizpena besteko garrantzia dauko, gainontzeko ekosistema zerbitzuen hornikuntzako bai. Aipatu bida, basogintza eredu hau, ekonomikoki errentagarria dela bai, eta gai dala gaur egungo basogintzak eskaintzen dauen egur hori eskaintzeko bai. Egoeri oso desberdina, batetik dau esan digun EAEko Kantauriar Isurialdia, eta hor monolaborantza da nagusi, eta eredu intensibo hau, oihartzun handixe da bilartzen basogintza eta eredu hori esparru honetan, krisisen dagoelako azkenengo urtietan gaixotasun da izurriti dago kixonez, ero horren ondorixoz, baina gainontzeko eremutan oso desberdina. Araban adibidez oso baso garatuek dauko, ekoizpen gaitasun oso handixe, lur oso onak, eta esan digun dala leku bat oso emankorra. Hor guk defendatzen dugun eredu hau modu duren baten edo bestien jartzen da martxan leku desberdinetan, Naparruen bebai, Naparruen apur bat danetik emuten da, eta iparraldeko leku gehienetan bebai lantzen da basogintza batez bertako espezieekin, eta modu askoz ez intensibo hauetan. Orduen, Euskal Herrixe bere osotasunien oso desberdina paisai aldetik eta kudeaketa aldetiko bai. Arrazoie da, bertako espeziak egokitzeko gaitasun handiago daukiela, klima larrialdien edo beste gertakari, muturreko gertakarien aurrien, daukie resilientzia handiago bat, hau zergatik, daukie oinarri genetiko aberatzau bat, aberaztasun horrek emoten dutzo berme bat, gaixotasun da izurrite desberdinen aurrien hobeto egokitzeko. Eta egonkortasun horrek aukeri emoten dabe bai, lehorte badatorren nien edo beste gertakari badauen nien, egokitzeko gaitasun handiago bat emoten duzko. Eta gaur egun, inoiz baino biharrezku hau da, erresilientzia hau bermatzia mundue orokorrien oso aldakorra bilakatzen, geroz eta aldakorra bilakatzen da bienien. Bazkidetzak 100 gora daukogu, 100 gertu, baina 100 gora. Kudatzen ditugu guztira bazkidien lurrek esango nauke 600 hektarea, baina orotara 1000 hektareatik gora, batzuk ondion bazkidetza prozesuen daz,
Beraz hori, 1000 hektaratik gora kudeatzen ditugu eredu honen peien. Ekonomia gaietara salto, pentsio txikiei osagarria emateko eskatu diote pentsiodunek Eusko Legebiltzarrari. Nafarroako Ogasuneko langile batzordeak elkarretaratzea egin du gaur Iruñean lan baldintza eta zerbitzua hobetzea aldarrikatzeko, bertan izan da Irune Regano lankidea. Nafarroko Ogasuneko langileen batzordeak AFAFNA, Comisiones Obreras, ELALAF eta UGT irailaren 18ko mobilizazioari jarraituz gaur beste elkarretaratze bat egin du Ekonomia eta Ogasun Departamentuari lan baldintzen eta zerbitzuaren kalitatearen hobekuntzan negoziatzea eskatzeko. Hala ere, Ogasuneko langileen batzordeak positibotzat jotzen du produktibitate osagarriaren 1,5 Foru Ogasuneko langile guztiei zabaltzea ahalbidetzen duen arau aldaketa. Aldi berean, langilei eskerrak eman nahi dizkie mobilizazioetan parte hartzeagatik aipatutako arau aldaketa ekarri baitute. Foru Ogasuneko langileen protestek aurrera jarraitzen dute, lan hobekuntzak negoziatzeari uko egiten diotelako. Irailaren 18an mobilizatu ostean, joan den astean parlamentuarekin bildu ziren eta langile publikoen estatutua aldatzea lortu zuten. Produktibitate osagarriari dagokionez, zeinetan 1,5 Foru Ogasuneko langile guztiei zabaltzea ahalbidetzen duen arau aldaketa lortu zuten. Ogasuneko langileen batzordea pozik agertu da arau aldaketa horrekin, naiz eta negoziazio maila irekitzeko eskatu duten. Ogasuneko langileek egin dituzten mobilizazioekin, parte hartzea oso altua izan da, ekainean hasi ginen, bertan 2 mobilizazio deitu genituen, eta baita ere greba egun bat, Ogasunean lehendabiziko aldiz egin den greba bat, eta orain uda pasa ondoren mobilizazioei berriro ekin diegu, eta urritik aurrera ere gure aldarrikapenei kasu egin arte gu bertan jarrituko dugu. Sindikatuek diotenez, negoziazio mahai bat eratu bitartean mobilizazioekin jarraitzeko prest agertu dira. Mobilizazioek izan duten parte hartze handia azpimarratu dute ere. Dei egiten diogu lehen bailen negozia ditzan lega erreforma berriaren nondik norakoak eta baita sindikatuan gainerako eskariak ere. Hala nola, lan gainkargen azterketa, zergadunarentzako arreta eta ikuskaritza bezalako funtsezko zerbitzuetan langile kopurua areagotu eta behin-behinekotasuna 8%tik bera murriztu. Beraz, argi utzi dute mobilizazioekin jarraituko dutela helburuak lortu ezean. Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatuak agerraldia egin zuten atzo parlamentuaren aurrean, bertan negoziazio mahai sektorialetik alde egin izana jakinarazi zuten gobernuaren negoziazio borondate falta salatzeko, biharko deitutako greba orokorrak beraz aurrera diragu. Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatu guztiek Nafarroako gobernuaren negoziazio borondate faltargia salatu dute, eta hezkuntzako mahai sektorialaren bilera hasi eta 10 minutura altxatu dira. Honen bestez, biharko greba deialdiari eutsi diote. Hezkuntza Publikoko negoziazio sektorialeko mahaian parte hartzen duten sindikatu guztietako ordezkariek salatu dute, Foru Parlamentuaren aurrean egindako agerraldi labur batean batzarra utzi dutela departamentuak haien aldarrikapenei heltzeko borondate falta argia duelako.
Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak inolako edukirik gabeko mahai sektoriala deitu izana kritikatu dute. Baita grebarako 2 egun falta direnean ere horretarako hilabeteak izan dituenean. Era berean, Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak sindikatuen jarrera kritikatu du. Quiero lamentar la conducta de los representantes sindicales en la pretendida mesa sectorial de esta mañana. Creo sinceramente que no han estado a la altura de los docentes y de las docentes a los que representan, y además creo que sabe mal por los interlocutores habituales del Departamento de Educación en esas mesas sectoriales, que son los directores y las directoras generales. Sindikatuek argudiatu dutenez, haien lehenengo ezustekoa departamentuak haien eskakizunak ez ezagutzea izan da. Bilera Nafarroako gobernuak deitu zuen. Foru Erkidegoko hezkuntza publikoan greba orokor bateratua egiteko deialdia dela eta lehen aldiz 2012tik. Osteguneko greba deitu duten sindikatuek elkarretaratzeak deitu dituzte 11etarako Altsasun, Elizondon, Lizarran, Iruñan, Tafaian eta Tuteran. Eta arratsaldeko 6etarako martxa Iruñeko Gurutze plazatik abiatuta. EH Bildu eta RCek Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroari eskaera egin diote Madrilgo Barajas aireportuan dauden 10 ekintzaile sahararrak Marokora deportatu ez ditzaten. Kultur arlora salto, Donostiara goaz bertan izan baida ekine Atorra Sagasti lankidea. Donostiako zinemaldiak emakumezkoen izena-bizena josten segitzen du alfombra gorrian. Elena Iruretak jaso du Euskal Zinegintzaren garaikur nagusia. Ez dugu ahaztuko baina Edurne Azkaratek Euskal Aktoren Batasunak emandako sustapen saria ere jaso duela, besteak beste Irati filmean egindako lanagatik. Bide horretan gala ikusgarria eta Euskal Zinemagintzaren auspoa bart gauekoa. Aurtengo zinemira saria Elena Iruretarentzat. Gora zinea eta gora zuek! Bueno. Eixei lasai, lagunak, zer izan. Horea dela, zaria jasotzea eta ilusio handia egiten didala. Nik ez dut inoiz, saririk espero, saririk handiena lanean jarraitu alizatea delako. Oso ohore handia izan da, egia esan albiste hau jasotzea eta oso ikusia sentiarazi nau. Ilargiaren indarrarekin
Euskal zinegintzaren gala handia izan da Bartak gauekoa, edozein kasutan sail guztietan du ordezkaritza Euskal zinemagintzak, eta hori aurtengo albistea ere bada. Bide horretan aipatu gabe ezin utzi emakume zinegilek azken garaietan egindako ekarpen kualitatibo eta kuantitatiboa. Horri buruz ikuspegi feminista bat hartuta ardatz jardunaldiak ere izan dira Donostiako Tabakaleran. Bertan izan da hemen elkarteko lehendakari izandako eta Euskal emakume zinegile garrantzitsuenen artean den Lara Izagirre. Berarekin izan gara eta luze zabal besteak beste orain arte egindakoa, aurrera begirakoa, eta aurrera begirako horretan eskuartean dakarrena ere zer izango ote den. Eta ez da erreza eta gogoeta asko egin ditugu elkarrekin jakiteko zer esan nahi zuen gaur gu hemen egoteak eta honetaz hitz egiteak, zinema jaialdi batean, eta oso garrantzitsua da, eta espazioak handitu egin behar dira, nik uste elkarrizketa oso garrantzitsua dela, zinema munduan, euskal zineman izan behar duguna, nola sortu ekoizpen feministagoak, eta bai, garrantzitsua da gaurko eguna, ospatzea ere bai, bagaudela, bagarela, ez? Hemen elkarteak bultzatutako argazki honen bitartez ere bai, askotan entzun izan dugulako ez ginela nahikoa, ez? Eta orain bai, urtero argazki honekin erakusten dugu bagaudela, eta sortu den elkarrizketaren bitartez ere baditugula gauzak beste modu batera egiteko bintzat borondatea badugula. Bueno, uste dut egoera oso konplexua dela eta ezin daitekela laburbildu, ez? Aurrera pausoak ematen ari gara, bai leku askotan, baina kontekstu orokorra ikusten badugu aurrera pausoak oso txikiak dira, ez? Eta ematen du arrakasta kasu partikularrengatik eraldatzen ari garela industria bat, eta nik uste zentzu horretan lasai joan behar garela eta esan behar dugula lanean gabiltzala, baina batez ere lan asko dagoela egiteko aspektu guztietan, ze errealitate erakusten diren pelikuletan, emakumeen parte hartzea mota guztietako pelikuletan, aurrekontuak, batez ere nik esango nukena da bagabiltzala, baina bidea oso luzea dela eta behar dugula jente gehiago, ez? Batez ere gizonak behar ditugula sinesteko beraientzat ere hobea izango dela zinemagintza anitzago bat, emakumeek lekua duten zinemagintza eta emakumeen historioak lekua duten zinemagintza. Oso bakarrik sentitzen naiz, eta emakume gazte asko hurbiltzen zaizkit, esaten egin nahi dituztela pelikulak, ez? Unibertsitatean daudenean edo zinema ikasketak egiten, orduan badago hor gabezia bat bide horretan eta abiadura bat oso motela hori eraldatzeko, ez? Gizonek egiten badituzte 4-5 fikzio euskaraz urtean, emakumeok egiten dugu 4 urtero. Ez? Eta zifrak zentzu horretan hizkuntza sartzen badugu eragiketan konturatzen zara euskararen kasuan, euskarazko zinemagintzaren kasuan, oraindik ere zailagoa dela eta portzentaiak oraindik ere daudela oso urrun beste hizkuntza hegemonikoagoetan egiten den zinema kontutan hartzen badugu. Gogoeta hori etorri da diru laguntzetako puntuen arira, ez? Eta egiten da beti irakurketa bat ze puntu diran akzio positiboak emakumeak zinemara ekartzeko, ez? Eta daude diru laguntzan arabera 10 puntu, 15 puntu, 20 puntu jolasten dutenak edo egiten dutenak horren alde, ez? Emakumearen parte hartzeko, eta jarri da arreta asko horretan, ez? Eta ze eragin negatibo dituen, ez? Gizonengan eta beraien ibilbidean, baina esan nahi nuena da begiratu behar dela araua osotasunean, ez dira begiratu behar 15 puntu horiek edo 10 puntu horiek, baizik eta 100 puntu horiek, ez? Eta zer dagoen atzean, adibidez, festivaletako ibilbidea asko baloratzen da, eta dira 5 puntu, ez? Eta badakigu, zinema jaialdietan, A kategoriako zinema jaialdietan eta sekzio ofizialetan emakumeen parte hartzea askoz txikiagoa dela, ez? Horrek ja esaten du araua kontutan hartzen badugu, emakume gutxiagok izango dituztela puntu horiek, ez?
baloratzen dare bai, plataforma batek egiten duenean apustua zure lanarengatik, ez? Orduan, plataformek ere bai, badaukate historial bat, emakumeen proiektu oso gutxi aurrera eramateko, ez? Orduan, nik uste egin behar dela irakurketa orokorrago bat, ikuspegi feministatik, baina ez puntu guztiena, bai, eta diru laguntza guztiak irakurri eta ikusi, ze batzutan egia da ni orain konturatu naizela, gauza hori, eta arauak hor daramatza pioa denbora, baina batzutan za konturatzen zelako inpaktua izan dezaken proiektu batean, eta batzutan esan nahi du egingo duzun pelikula edo ez. Kontatugun errealitate honetan beste mota bateko espazioak sortu genuen proiektu bat, ditzen dela Etxe Betea, eta bertan egiten ditugu bi erresidentzia artistiko edo bi proiektu. Bata da gela bat norberarena, eta bertan daukagu erresidentzia bat euskaraz, beste bat gaztelaniaz, eta gero ditugu elkarrekin sortzen deitzenen bi talde. Eta hauek elkartzen dira hilabetero, beraien proiektuak elkarrekin, elkarbanatzeko eta aurrera egiteko, dira batzar moduko batzuk. Guzti hau Bilbon gertatzen da, eta da gure modua edo eskaintzeko espazio bat, zinema egiteko beste modu batzuk pentsatzeko eta askatasun sortzeko emakumeentzako da. Eta hemendik gonbitea luzatu nahi nuke euskaraz sortu nahi duten emakumeei beraien proiektuak aurkezteko, asmoa badelako aldugun nenean emakumeak eta euskara bultzatzea erresidentzia artistiko honen bitartez. Zer ikusten dudan kanpotik, zer ikusten dudan barrutik. Orain, datorren astean hasten naiz filmatzen, film labur bat, Bilbon, Otsarkoagako emakume hijitoekin, oso ederra, asko ikasten ari naiz, eta gogotsu nago, grabaketarako. Bestalde daukat beste dokumental luzen metrai bat amaitzen gabiltza, eta Yerma, nire 3. pelikula luzea izango dena, euskaraz hau ere bai, idazten ari gara. Nazioarteko izarrak, Euskal Herriko izarrak, alfombra gorriak asko du oraindik ere emateko, datorren asteburura bidean, oraindik ere sari emateak, garaikurrak eta besteak beste sari bereziak izango direlako, Urrezko Maskorra sail ofizialeko filme garailarena ahantzi gabe. Bide horretan, Kate Blanchett, Elena Irureta eta beste hainbat aktoreren izena bizanak lehen lerroan izan ditugu, gaur honezkero hondartzan korrika ikusiko ez dugun Pamela Anderson bera heldu da Donostiara eta argi bere sail autobiografikoa ospe handikoa izan ostean filme bat esku artean datorrelako Anderson aktorea. Eta bide horretan oraindik ere esandakoa izar asko, alfombra gorri dezente eta gau giroa noski baietz Donostiako zinemaldian datorren larunbata gaua bitarte. Mila esker Kine Atorra Sagasti, musikarrora egingo dugu orain salto, Latz Salvador abeslari eta musikagileak bere azken diska aurkeztu baitu gaur goizean Bilbon, bertan izan da Xabi Alo. Latz Salvador abeslariak bere 3. diska aurkeztu du gaur Bilboko Lasinsorga kulturgune feministan, zainak eman du izena diskoak, eta 10 kantuz osatutako albuma ekoitzita aurkeztu du gaurkoan Latz Salvadorrek, tartean Izaro eta Alba Morenarekin ditu kolaborazioak. Berarekin egoteko aukera izan du Hamaika Telebistak. Markantako lan bat da, denbora luzez lantzen aritu naizena, eta badaude atzean hitzetan jolas batzuk, bidaia batzuk, musikan ere bai, eta espero dut mimozindako lan hau bera horrela iristea jendeari ere, mimo horrekin. Nahiko desberdina da aurrekoekiko, eta justo uste horregatik ere interesgarria izan daitekela, beste bide bat hartu dualako. Esan diate elektronikoagoa ote den, baina egia da instrumentu organikoak ere badaudela, baina nolako joku bat egiten saiatu gera bi mundu horiek elkartzeko. Nire kasuan gorputzak eskatzen zidan justo aldaketa bat egitea, niretzako ez ezaguna zan leku batera jutea eta beste era batera lan egitea, ekoizpena ere desberdina da, orduan horregatik uste eta arriskatu naizela hotxekin ere jolastu dut, badakit jende bati ez zaiola hainbeste gustatzen
joera berri hau, eta justo horregatik iruditzen zait ere beharrezkoa, justo. 10 urtetik gora agertokietatik aparte izan ostean, itzulera eragarri du Bizardunak musika taldeak ustekabean. Azken iraina izeneko birea dute 2025ko udaberrian. Iruñean, Nahiak kanta obra sinfoniko korala dugu albiste. Ade. Baluarteko areto nagusiak Nahiak kantata emanaldia hartuko du igandean. Inigo Kasaliren musika eta Inigo Legorbururen testua dituen obra sinfoniko korala. Musikari eta bakarlarien artean 200 interprete inguru izanen dituen emanaldiak Iruñeko udalaren laguntza du. Saioa gaueko 8etan hasiko da eta sarrerak 15 eta 18 euro artean jarriko dira salgai. Lana Errenteriako udalaren enkarguz sortu zuten, hiriaren sorreraren 700. urteurrena ospatzeko. Nahiak kantata 2021ko apirilaren 30ean estreinatu zen, eta harrera beroa izan zuen. Joan den urtean, 900 pertsona baino gehiago joan ziren Atarrabiako kulturetxean egindako 3 emanaldietara. Igande honetako emanaldia handi nahiagoa da, honako hauen parte hartzea izanen baitu. Iruña Hiria Orkestra eta Nafarroako Ganbera Abesbatzaren koruak, Atarrabia Abesbatza, Paz de Ziganda helduena Abesbatza eta San Andres Abesbatza. 14 saiotan zehar, Nahiak kantatak gaurkotasun handiko gaien balioa nabarmentzen du. Hala nola, integrazio kulturan hitza edo gizakiak natura eta teknologiarekin duen harremana. Interpreteek adierazi duten bezala, baluarteko emanaldia berezia izatea espero dute eta ez dute deusestatzen aurrerantzean beste hirien batean egotea. Zinemaldira itzuliko gara orain, Zinemira sekzio honetan ikusgai dauden dokumental eta pelikulen proposamenekin dator aste honetan gure kolaboratzaile Alain Rekondo. Aurrera, Alain. Kaixo, gaurko saioan nola ez, zinemaldiataz hitz egingo dugu. Ezin pasa, bertan gaur aste honetan murgilduta gauden zinefesta handi hau, mundu mailan oso ospetsua dana eta prestigio handiko zinemaldiataz disfrutatzeko aukera daukagu hemen Donostian eta bertan zaletuak garelok, bertan murgilduta daude eta gaina aukera desberdin oso interesgarri daude eta hauek ere pasatuko ditugu. Aurtengo edizioa 72. edizioa da eta larun bat honta arte edukiko dugu aukera disfrutatzeko programazio desberdin hontaz. Aipatzeko iruditzait, urtero dan bezala Zinemira sekzioan euskal zine aukera edo proposamen desberdin eta ugariak direla eta hauei errepaso txiki bat egingo diogu, adibidez Los Williamseko anaien dokumentala. Ciento volando, Arantxa Agirrek egin duen dokumentala Txillidaren inguruan, gaur bertan atxaldeko lauetan saio bat duena, eta benetan interesgarria dena iruditzen zaitena. Baita ere erreplika dokumentala Peio Gutierrezek zuzendutakoa, bere aitan inguruan eta Zikuñagako Virginiaren desagerpen inguruan egin duen dokumental oso interesgarri bat, baita ere desagerpen hori aitzaki bezala erabiliz, falta den horren garrantziaren inguruko ikerketa bat egiteko aukera aukin nun disfrutatzeko dokumentalaz eta benetan interesgarria iruditu zaiten gaur gauean, gaueko 10 eta 4 azkeneko emanaldia dugu. Beste dokumental bat ere, Esto no es Hollywood dokumentala,
Jone Ibarretxek zuzendutakoa, eta bueno, Ibarretxe anaien inguruan egin duen dokumentala, ez? Jone Ibarretxe Joseban alaba da, okerrez banago, eta Ibarretxe anaiak mundu audiovisualean pioneroak izan ziren Euskadi mailan, ez? Eta horren inguruan dokumental bat egin du eta irakurrietenatik benetan interesgarria izan da. Eta baita ere Inderkearen oihartzunak, Amaia Merino eta Ander Iriarte egin duten filma animazioko teknikak erabiliz, eta bueno, moindera 40 urte bizitako tentsio egoerak Euskadin erretratatzen duena, ez? Horiek izango zian Zinemira sekzio barruan kokatutako filmak, baina hortaz aparte ere bi film destakatzea iruditzait garrantzitsua. Alde batetik klausura izango dena, lehiaketatik kanpo klausura izango dena Marko filma, Jon Garaño eta Aitor Arregin film berria, ezagutzen ditugu Jon Garaño eta Aitor Arregin, Donosti eta Oñatiar zuzendariak, Loreak handia edo La Trinchera Infinita filmarekin filmografia oso interesgarria aurrera atera dutela edo Aidianak, eta Marko da beraien azken filma. Kasu honetan, Venezia Festivalean estrenatuko filma da, eta orain Donostiko zinemaldi honetan 3 proiekzio desberdin edukiko dituna. Esan bezala, lehiaketetik kanpo dago Venezian egon zalako, baina klausura modura ikusiko dugu filma. Erik Markoren historia erreala kontatzen du, ez da dokumental bat, fikzionatuko filma da, baina bai kontatzen duela historia erreala, ez? Erik Marko pertsonaiarena, orain dela urte dexente, Espainia mailan, ezaguna izan zena, estafa batengatik, ez? Kontatu zuen beha holokaustoko edo nazin konzentrazio kanpuko superviviente bat izan zala, eta historia horren inguruan, thriller moduko filma atera dute aurrera bi zuzendari euskaldun hauek. Ostirala eta larun batean izango dira emanaldiak, eta nahiz eta ez eduki aukera orain zinemaldian, gero seguru zine komertzialetan estrenatuko filma izan dagoa dela, eta jarraipena egingo diogu ziur oso interesgarria izango dani. Eta beste aldetik, kulinari sekzioaren klausura izango dan Eloio 2 filma estrenatuko da zinemaldi honetan, Donostia beteta dago kartel desberdinetaz, Netflixek ekoiztutako film berria da, nola ez, Eloio filmaren bigarrengo partia izan dena. Kasu honetan berriro Gaztelu Urrutia da zuzendaria, bilbortarra, eta esaten dugun bezala, bere historia originalaren bigarrengo zati hau estrenatzen du aste honetan. Berriro ostirala eta larun batean 4 emanaldi desberdin daude, eta interesgarri izango da jakitea ea gure zuzendarai bilbotarrak lortu duen interesa jarraitzen bigarrengo parte honetan. Hasiera batean Eloio bat filma, orain dela 4 urte estrenatu zen filma, arrakasta handia izan zuena Netflixen eta mundu mailan, eta historia oso kuriosoa kontatzen duna, baina ez dakigu lortuko duen historia berdina kontatuz berriro interesa duen filma sortzea. Egongo gara horren gainean, eta bai da iruditzait zoriontzekoa, hain film handia eta Netflixek hainbeste promozionatzen duen filma, ez bakarrik zuzendari, baizik eta gidoilari, musikari eta argazkilaritza barruan euskaldun jendeakin kontatzen duena, eta ospatzekoa iruditzaitena. Beraz, zinemaldietaz disfrutatzen jarraitzea eta ondo segi. Agur. Besterik ez gure aldetik badakizu informazio gehiagorako sartomaika.eus atarian Naster taldearen bidelagun kanta dator orain bihar arte. Orain garena ez gara izan ginena, baina hori du bidea. Gizartearen legea ez da zertan gurea, badakit maitea ez dugu egin mesedea. Ez gara izan ginena, baina hori du bidea. Gizartearen legea ez da zer
bertan